kaixo denei, gaurko bideoan erakutsiko dizue Twitcheko klipak nola eraman e, TikTokera modu azkar eta errexean. Interesa hau sortu zitzaidan ikusten hasi nintzelako edo fijatzen hasi nintzelako beto esan da. E, streamer asko eta asko eta askok pasatzen zituztela klipak e, TikTokera eta TikToken sekulako harrakazta zutela. Eta e, gainera kontuan hartu behar da baitare, euskal sortzaileek jarraitzaile gehien dituzten sare soziala TikTok dela. Orduan iruditzen zait interesgarria dela guretzako ere. Bueno, orduan. Nola egiten da hori? Pues aurkitu modu bat bastante simple egiten duna eta erakutsiko dizuet nola egiten duna. Hemen egin dituzkegu bi gauza. Pegatu ezakegu elbidea, hemen, igo dezakegu hemendik jetxita bali mokagu edo Twitchetik em atrezakegu. Nik azken hau egingoet eta bueno, ordan hemen ematen diot eta hemen agertzen zaizkit em pues azken egunetan egin dituan sei clip, ¿vale? Orduan, ahi honi ematen diot, eta hemen agertzen zaizkit aukera hemen agertzen zaizkit aukera ezberdin hauek. E, orduan, ba, segun ze joku dan, segun zer dan e, erakutsiko duguna, ba, agian formato ezberdinak merezi Neri hau gustatzen zait baino zaudan ere aukera. Honek ez duzen nahi, zuek hau hartu behar da Ez, zuek egiten dezuena jakin e, hau niko beren, baina nire hau zait. Orduan, honi ematen diot, eta ematen diot split. Orduan hemen, jartzen du, e, selekzionatu edo aukeratu e, zure aurpegiaren kamera, e, jungo dan, dago, dagon lekua. Orduan, kokatzen duzu, zu, hau mugitzen zu, bale? Or, justo hor dago, e, nagon lekuan. Hemen, e, jarrizak ez baita ere e, facecamaren e, aspektua, ba, amasei bederatzi, lau iru, dana lakoa. Eta hemen, e, ba, irudia, beste irudia, ez? Orduan, nola, atentzio gunea, Ez dakit dakit zuen, baina, bueno, bideo atentzio gunea hemen dago, bale? Osa, tipu hau dago kantatzen. mateusuri. Orduan, hau erakutsi behar da, beste lan mugitu daiteke eta erakutsi daiteke beste atentzio gune bat. Me, kasu konkretu honetan, hemen da, fokoa hemen dago. Orduan, horrela ematen diot? Eta hor dago, eta hor dago estena. Gero hemen testua gaitu daiteke adibidez. Eh, Adivies, quiero eh, ser tu alzado en men que au, igual lógico ahora eh, em, ahora la adivinés eta hor daukazu, edo hemen. E, porque hemen gerta ditekena da, testuarekin seguraski ez dela ikusiko. Zer, testua jartzen bai ezu bi ari eta eh, probablemente hau eh, sabekoa ez da ikusiko. Orduan, horrela jarri ezakezu. Eh, hemen, hau da, pega bakarra, dago, hau, eh, gratuito dana, eta hau, da, ordainpekoa. Eta, Osa, hau orde hindu inbar da. E, eh, gutxi izan, merezi dezakela, orduan probatzeko behintzet, hilabete bat ez behintzet, pagatu eta ikusuko A ber, merezi duen, eta ber, egiteten, barri, a ber, bi klipiten baitut, pues igual ez dit merezi. Orduan, horrela, Eta orain, egin genuke hori bukatza, eta bernola gelditzen den. Gero, e, jarriko orain bukatzen denean. jarriko dut bidea ikusteko abertzemoz. Bale, ja bukatzen ari da. Bale, txen. Orduan, orain, Agustinet, no diré més noms perquè no per vull deixar ningú. Per Joan, estimat. Mateu Chorié. Es Escolto i me te vales, Xurie. Mateu Xurie. però no estic dissenyat per aprendre a pujar a escales. <laughs> <laughs> Ori. E, orduan, e, honi eman da TikTokera bidaltzen duzu, honi eman da YouTube shortsera bidaltzen duzu, e, honi eman da deskargatzen duzu, eta bar, eta bar, eta bar. Ba, ea interesgarria irutzen zaizuen, neri super interesgarria irutu zaitegia gila esan, eta orduan, konpartitu nahi nuen, e, pues hori, ba, norbaitek ez badu ezagutzen, ezagutzeko, irutzen zaitelako baliagarria izan daitekela. E, irutzen zaitelako baliagarria izan daitekela.